zorionak bigarren postua, iaz dagoeneko garaipena lortu zenuen afizionatutan, baina aurten bigarren urtea ezanik, ematen ari zara posotxo hori aurrera. Bai, oso ongi hasi gara, eta bai, urte hau ongi hasi gara, eskapadetan eta hori, eta gaur bigarren eta oso pozik, bai. Nola jundaguna? 20 kilometroan joan gara grupo bat, eta azkenean hartu ditugu minutu terdi ustez, eta azkeneko Monte Calvon harrapatu digute atzetik, baina gero atakatuet, Fanneiz bakarrik, eta Monte Calvoren jeitxieran harrapatu didate, eta azkeneko errepetxoan Gantzabaltro bat ani joan gara, eta hemen azkeneko rotondan harrapatu digute atzetik 3 edo horrela, eta hemen azkenean bigarren, ispinean. Esaten zen digun bezala oso borrokalari agertu zara denboraldi hasieran, orain pixkat pausaututa eta ez hain antsiadeakin lasterketa hasieretan, ondo iristen zara maiara. Bai, ikusi dut horrean egon ahal dudala, eta bai, orain buru burarekin lasterketak egin behar ditut, eta bai, ikusiko dugu. Zorionak. Eskerrik asko.